Asko. Gaztek, hasiko gea. Bera. Hasiko gea. Aitaren eta semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, senideok, aitor ditzagun humiltasunez gure pekatuak, misterio santuak behar bezala ospatu ahal izateko. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Kristo, erruki. Erruki. Erruki, jauna. Erruki, jauna. Erruki dakigula jainko guztiz altsua eta gure pekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara. Amen. Egin dezagun otoinuz. Jainko aita errukitsua, zuk gure ahulezian laguntzen diguzu Mariaren bitartez. Egizu, pekatutik bizi berrira pasatu gaitezela, Jesu Kristo gure jaunaren bitartez zurekin eta Espiritu Santuarekin jainko eta lege bizi baita gizaldi eta gizaldietan. Amen. Isaías profetaren liburutik. Poztu zaitezte Jerusalemekin, maite duzuen guztiok, egin jaiarekin, alaitu eta poztuarekin, dolu egin zenutenak harengatik. Asetzeraino edoskiko bai duzue haren bularren gozoa, atseginez surgatuko haren bularren oparoa. Honela mintzo baita jauna, ibaia bezala isuriko dut haren gainera pakea, eta gainezkadi joan ibaia bezala herrien ondasuna. Haren aurrak besoetan eramango dituzte, belaunetan maiteki hartuko dituzte. Ama bere aurra gozatzen duen bezala, hala zaituzten nik gozatuko, eta zuen gozamena Jerusalenen duzue izango. Poztuko da zuen bihotza hori ikustean. Loratuko dira zuen hezurrak belardi baten antzean. Agertuko da jaunaren eskua bere zerbitzariengan. Jaunak esanak. Eskerrak zuri jauna. Kanta jaunari lur guztia egin alaitzu haren naia. Zoazte pozikaren gana, gora eta gora Jesu Kristoren evangelioa San Juanen liburutik. Aldi hartan eztaiak ziren Galileako Kanan, eta Jesusen ama han gertatu zen. Jesus ere eztaietara deitu zuten bere ikasleekin. Ardoa ahitu zen, eta honela esan zion Jesusi bere amak. Ez daukate ardorik, eta Jesusek erantzun. Eta guri zerra jola zaigu emakume. Nere ordua ez da oraindik etorri. Orduan amak morroiei, egizue berak esaten dizuena. Harrizko 6 ontzi zeudenan judutaren ohituraz eskuak garbitzeko ipiniak. Ontzi bakoitza 100 litrokoa. Jesusek esan zien, bete itzazue ontziak gurez, eta haiek leporaino bete zituzten. Jesusek berriro, atera orain eta eraman mainzaiari, eta haiek eraman zioten. Txastatu zuen maizaiak ura ardo bihurtua, nondik zekarkiten jakin gabe. Morroiek bai, bazekiten beraiek atera baizuten. Orduan ezkon berriari deituta honela esan zion. Ardo ona guztiek hasieran ateratzen dute, eta edanda daudenean orduan txarra. Zuk berriz orain arte gorde duzu ardo ona. Honela Galileako Kanan egin zituen Jesusek bere lehenengo ezaugarriak. Bere haintza azaldu eta sinistu zuten harengan bere ikasleek. Jaunak esana. Pixkat, kontatu gizuet,
Lurdesko hemengo historia, labur-labur. Nun gauden, ikusi zuen ze santutegi handia dagoen hemen, jende pilaka etortzen da, pandemia aurretik urtero pasten ziren 6 milioi lagun hemendik. 5 kontinentetakoak. Berdin egoten azien Pazifikoko uharte galdu batekoak, edo Afrikatik etortzen dire, akaso gutxiko Afrikatik, baina baita etortzen da jendea, Ameriketatik, Europa osotik, Asia, Pazifik, denetatik etortzen dira honean. Zergatik, 1898 mendean, hemen ondoan, justo hor behian atzu ikusi ginen Kobazulo horren ondoan, neska gazte bat, Bernadette izenekoa, bera hemengo neska bat zen, herriontako neska bat zen, ardik zaintzen zegoen, hartzaile zen. Eta zegoen bere ardik zaintzen, erreka ondoan. Eta han zegoela, sumatu zuen argiren bat bezala Kobazulotik ateratzen zela. Eta gerturatu zen areaino. Ikusi zuen emakume txiki bat, 1,50 metrokoa, txuriz jantzita eta halako zinta urdin batekin, hor oain dagoen bezala. Oain irudi bada, baina orduan behak ikusi zuen. Eta eskatu zion 15 egunez segidan honea etortzeko. Eta gero zenbait gauz eskatu zizkion, esate baterako egun batean esan zion, intzazu zulo bat lurrean. Eta zulo egitean ura sortu zen. Hori da, oain hainbeste tokitara eramaten den Lurdesko ura. Zuek ere, eramango diezue, Urasore, Ekionamunei, ur pixka bat. Gero beste egun baten eskatu zion, kapila bat egiteko hemen jendea etor zedin. Eta hau du, justo hemen behian dagoen zulo guzti hori, mainukin da zintzelakin intzuen, dinamita ezin zan sartu hemen, eta orduan intzuen kapila etxo bat. Baina seitu geritu zen oso txikia. Orduan egin zuen beste hau, hementxe dagoena, oantxe ikusi dezuela. Eta geritu zen oso txikia. Eta egin zuen behikoa, behian badago beste bat, koro bat daukena gainean, baina txikia geritu zen baita ere. Eta egin zuten hor badago bat lurrazpian. 50.000 pertsonak abitzen diena, eta gero gutxi eta beste kapila batzuk, eta kapilaz betea dago dena. Jende asko etortzen delako, Ama Birjinak nahi zuen bezala. Gero, hain zuzen ere, gertatu zen, hasieratik mirari bat. Mirari bat, emakume batek, zeukan uste besoa ezin zuela muitu, paralizatua, eta ur horrekin garbitu eta ja, bazezaken berriz ere muitu. Orduan, jende asko etortzen daunean, gaixorik dagoena. Mirari bat gertatu dela nolabait ere ziurtatzeko, ez da bai nik nukan minime eta bai ez daudet hori ez da mirari bat. Behar da aurrena demostratu aurretik pertsona horrek bazuela gaitz hori. Hau da, behar du diagnostiko bat, medikua, edo biopsia bat, edo radiografia zerbait hori demostratu ahal izateko. Gero, desagertu behar da oso epe laburrean. Eta beste esplikaziorik gabe. Pertsona batek eta hemen lortuko zineten baitatan daude gauza, idatzki asko baitatan jartzen du eskerrak emateko Birjinari, eta askotan da igual, bati behar diote operazio bat, eskartzen dio laguntza Ama Birjinari, ongi ateatzen da eta jartzen dio, baina hori ez da mirari bat. Edo pertsona bati ematen diote tratamendu bat, sendatzen da, ongi dago, gero jartzea Ama Birjinari eskerrak emateko, baina hori ez da mirari bezala konsideratzen. Mirari bezala konsideratzeko desagertu behar da gaitza, beste inongo esplikaziorik gabe eta oso epea gurrean. Eta gero behar da, egoera horrek irautea. Hau da, ez berriz ere gaixotzea, nik urtebetea gauza berarekin. Ez hijo dalen edo berandugo edo gaixotuko da berriz, baina egoera horrek irautea. Eta hemen badago komite bat, mediku batzuk egoten die, modu guztitakoak, batzuk dira kristauak, beste batzuk ez, eta horiek esaten du bai, hemen gertatu da. Halako, behak igual ez du mirari esango, baina pertsona hau sendatu da, beste inongo esplikaziorik gabe. Bakarra honea etorri da, hor daude piztina batzu, baina ez pensan piztinak gola ieri egiteko tala, txiki-txikiak eta sartzen zen duzea, sartu eta atera,
eta jende asko egoten da hor. Eta orduan, olakoak Lourdesen daude, oker ez banago, 78 aprobatuta momentu honetan. 78 gertatu dira beste esplikaziorik gabe sendatu direnak. Orduan, jende asko etortzen da, milaka daude, bat Ipiarrekoa, Betelukoa, ez dut uste 78 artean dagoen hori baino, bera sendatu zen, gero egon zen Lekunberriko Klarixetan, eta horako zeak. Eta hori, hemen, eta horrekin ja bukatuko dut, batez ere, kontu da, goetortzen gara Ama Birjinean gana, errezatzera, laguntza eskatzera, gure amaderako, gure alde egiten duelako. Entzut dugu evangelioan, nola gelditu ziren ezkontza baten ardori gabe. Eta berak eskatu zion Jesusik, zuk, egitzazu zerbait. Eta guk ere beti Ama Birjinari bitartekari bezala eskatzen dugu. Maite Maria, egiguzu lagun, zure bitartez Jesus, ikusi dezagun, zure hartu jauna eskaintza hauek, humiltasunez eskaintzen dizkizugu. Berak eraman gaitzatela Bernadette santua bere sakrifizio espirituan imitatzera. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez, Amen. jauna zuegin, Eta zure espirituarekin. gora bihozak, eskerrak jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen bidezko eta salbagarri non nahi eta beti guztia eta guztiz santu horri eskerrak ematea Jesu Kristo zure semearen bitartez. Kristo da izan ere zure hitza. Haren bidez egin dituzu dire guztiak. Ura bilari diguzu salbatzaile eta erosle. Espiritu santuaren egitez gizon egina eta birjinagandik jaioa. Berak zure nahia betetzeko eta zuretzat herri santua irabazteko gurutzean besoak zabaldu zituen. Eta heriotza ezereztuz nagusi agertu zuen biztuera. Horregatik, aingeru eta santu guztiekin, guk ere zure ospea eta hiltza goresten ditugu bihotz batez kantari. Kanta dezagun aingeruekin, zeruko kanta ederrena, santua, santu, santua zera, jangoiko gure jaunonena. Zeruta lurrak goresten duten, goresten zure ahalmena. Osana zuri zeru goietan, osana ta gorapena, bedeinkatua orain ta beti, gure gana datorrena. Osana zuri zeru goietan, osana ta gorapena, bedeinkatua orain ta beti, gure gana datorrena. Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu santu bada ogi ardo hauek zure espiritua isuriz, Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat.
Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzeraziko ala, ogi hartu eta eskerrak emanez, zapitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta jan guztio kontatik, hau nire gorputza data, zuentzat emango dena. Era berean, afarondoan kaliza harturik, berriz ere eskerrak emanez, bere ikasleei eman zien esanez, hartzazue eta edan guztio kontatik, hau nire odolaren kaliza data, itun berri eta betikoaren odola, zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizue hau nire oroigarri. Hau da sinismenaren misterioa. Horregatik jauna, zure semearen erioza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu zuri eskerrak emanez, aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako, eta apalki eskartzen dizugu Kristoren gorputza eta odola hartzen ditugunok, Espiritu Santuak bat egin gaitzela. Izango jauna, mundu guztian zabaldurik dagoen zure eliza. Eramazu maitasun osorra Francisco gure eta santorekin, Jean-Marc gure gozenarekin eta Liz guztekin batean. Era berean izango jauna, Kristoko itxaropenean joan diren gure senideak eta hildako guztiak ere. Har izazu zeu aurpegiaren horretan. Erruk izakizkigu arren, guztio betiko bizia iriz dezagun, Kangoikoaren ama Maria Virginia Lugatxorekin, haren senar Jose Santorekin, apostolo santuekin eta gizaldi guztietan, zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorez ezagun. Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zuri aita jangoiko alguzti berorri Espiritu Santuarekin batean, ospe eta aintza guztiak gizaldi eta gizaldi guztietan, salbatzaileak aginduta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedizune izena, etor bedizure reinua, egin bedizure naia, zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur, egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei, barkatzen diegun ezkero. Ez gaitzazutziten taldiak egotzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Atera gaitzazu jauna, gaitz guztietatik emaiguzu bakea gure egunotan, zure errukiari eskerrakatutik garbi bizi daitezen eta estuadietan sendo. Betiko zorionaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea noiz etorriko den zain gaudela. Zure ospeta indarra horren eta Jesu Kristo gure jauna, zuk esena da apostoluei pakea uzten dizuet, nire pakea ematen. Begira zure elizaren sinismenari eta ez gure pekatuei. Eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea eman batasuna. Errege bizi bezera gizaldi eta gizaldietan. Momentu importantea da. Emaiozu elkarri pakea. Zuekin pakea. Jangoikoaren bildotxa, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk ezen duzu mundu gorrekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk ezen duzu mundu gorrekatua, emaiozu bakea. Una hemen jangoikoaren bildotxa, una munduko pekatua kentzen duena, zorion txuak jaunaren maila deituak. Jauna, ez da zinor zure etxean sartzeko,
Kristoren gorputza. Kristoren gorputza. Kristoren gorputza. Kristoren gorputza. Amen. Egin dezagun otoitz. Jaunartze honen bidez, jauna, emaiguzu Santa Bernadeteri indarra eman zion grazia bera. Santutasunerako bidean aurrera segi dezagun Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Amen. Jauna, zuekin, Eta zuekin. Gedinka zaitzatela jainko guztiadunak, aitak eta semeak eta Espiritu Santuak. Amen. Eta kantatuko dugu hemengo Ave Maria. Hizkuntz guztietan kantatzen da. Beste Maria Loreskoa. Hizkuntz guztietan kantatzen da. Orduan euskeraz Maria sortu zinean mantxa gabekoa, edertasun guztiaz apaindutakoa. Maria sortu zinean mantxa gabekoa, edertasun guztiaz apaindutakoa. Egitea.